Goizera, Ilaski, sustatu garra dago, bertako komertzioa, denda txikiak. Aurrekoan joan nintzen herriko arrandegi batera, ze pakete bat neukan jasotzeko, eta... Broma da. Joan nintzen arraia erostera, joan nintzen. Eta sartuta bere ala, arrain saltzaileak, minuzeko da nik. Ahi ba. Gau ere ikusten dugu, ze ondo, ze jator, Ilaski ere ze jatorra da nik. Ze ondo, etorriko naiz berri, eta ze ondo, eta legaz pixka bat jarri jazuta. Benetan, ze saioa egiten duzuen, eta zoragarri, eta postozik, eta zema da, eta 12 euro. Bueno, joango naiz berriz ere 6 hilabete barru. Datuzela gure lehiakideak, estiku, legatza. Ia ba! Pasa, barrura! Iareka, Josu eta Irene Gontzan eta Iona. Bueno, Baiona. Batentzako, Baiona. Ona. Kaliadezko euskola bela. Jarek, hain, zuek ere arrai, bueno, bereziki jarek. Bai. Arrai ona jango guztu zuek, ez da? Bai. Ondarrutarra. Bai. Txoritxiki batek esan da, urritxeneku. Urrutxaneku, barkatu. Txoriak gaizki esan dit. Barkatu da zaude, txori. Bai. Urritxaneku. Barkatu. Txori batek gaizki. Urrutxaneku. Bai. Zer esan nahi du horrek? Bueno, horren berbi horren esango jatorrixe datorrela, nire atxitxe batero, itxosa jute zinin arrantza, beti lehen agertzezala, gelitze zinin. Ahi ba. Bai, beti lehen puntual. Ni ez hainbeste, baina bera bai. Hori ez duzu jaso, ez da? Da kontixu, urritzan arbolide, udabarxan lehen loratzen dana. Guau, zerra! Urrutxaneku. Bai. Ondo, baina zuk ez duzu esan Nik, bezala. baguz hobetzen, Bizkanaka, badago denbora. Bai, ez politxe, ez izan politxe. Ni luzera, aldiro puntual etorri zara. Bai, hori bai. Ekain zure bai. Bekalako ez izenik edo, baduzue? Ez. Bueno, zu duzu anai bat, orain artea aipatu ez duguna. Bai. Aktorea. Bai. Aritz. Bai. Aritz, Mendiola, guazenekoa? Benetan? Hola, Mendiola. Bai. Hori ba. Zuk interpretaziorakota? Gitxi. Hau da nire lehenengo biderra telebizioan eta... Bueno, interpretatzen baino ari gara natural, etxean. Bai, hori bai. Ondo. 3 saio gurean, 375 euro pilatuta. Ondo dago, Oso ondo, bai. Segiko dugu horrela? Puntual, fin. Ala indiko gara. Apa, bikote, zorte hon. Animo. Jo, bazte hona, usue Irene, ze moduz? Ondo, jaleko txuartuta asko zabeto. Bai. Bigarren egune, gure neskentzat, pixukiak zer erra da nahu esatie. Pixukideak gaztaizen. Pixukideak gaztaizen, zemat urte batera bizitzen, usue? Bigarrena. Hau bigarrena. Hau bigarrena. Karrera hasieratik? Ez, lehenengo maila, dikan egitzen ezagutzen, aurrek urtien batera fan, eta bain jarraitzu. Lehenengoan egiten da aldena, eta bigarren horako aukeratu. Nik honekin nahiago dut. Ondo. Zertarete, bio bakarrik edo? Ez, 3. aukeu bekatik etorri honea, así que... Hirugarrena nor da? Nerea, Zumaierra. Nerea, klaseku ebe bai? Bueno, eta hipopotamoa. Eta Gloria, claro. Gloria, maskota, hori da. Zein zui ez, osketan horretorri edo argi egon da usu eta Irene zeuk etorroko zinera? Beak esatez dugun guk jumarra gendula. Jaberako lan, bota, venga, fanzuek. Bota behin da berriz, eta behin da berriz. Gabero. Bera ere euskal ikasketak egiten ari bai. Zuek juen, zaku irabazi, etorri, sofaldatuko, pintatuko sormak, eta horre gauze danak. Erto, neskak sorte honongi etorri? Eskerrik asko. Gotzon eta Joana, Gabon ongi etorri zer moduz? Gabon, ondo. Ondo? Zuek zarete, ikaskide lankide, zer zarete? Bikote. Dena gaude TBH lagun. Bikote zarete, eta nolatan erabaki, zer da? Txistua pizka bat jartzea aldera, harremanean. Noren ideia izan da, Joana, ona etortzea? Bere ideia, baino etzea konpontzeko... Baita ere. Ondo etorriko da. Hortatik ere behar da, noski. Behar da. Gotzon zuen ondarra? Zora luzetarra. Zora luzekoa, Joana? Durangarra. Lanean Ermun. Bai. Eta bizi Zora luze bertan. Hori da. Vale, oso ondo. Gerra hori nolabait Gotzonek irabazi orduan. Bai. Ni joan edo zuetorri. Etxeak irabazten du. Baserrian bizi gara, orduan. Eta berritu nahi duzu baserri oso bat. Bueno, ondo legoke. Bueno, pixkanaka hasi, ezta? Zakuan bada hortarako dirua, Lanean, Gotzon zertan? Ni sortun komunikazio arduran. Komunikazio politikoa, beraz? Eta Joana zu? Irakaslea. Irakaslea? Bai, lehen hezkuntzako tutorea ganaz. Besteak beste hemen publikoan dagoen norbaiten irakasle ere izana. Hori da? Bai! Mira, lotxaduta dagoena, hori bera. Ikasle finak izango dituzu inguruan noski. Bai, oso. Bueno, bazuek ere fin. Aritu aldela? Ados? Bai, seiatu gara. Zerte, non. Ondo entzun. Ez dakiz ematzen horremen. Baserri bat berritu eta jauregi bat erosi. Ondo entzun. Miluzeko zakuan 101.000 €! 600 euro!
gustora, eroso, platoan etxean bezala, xe? Ni bai? Ez da izango publikoa. Tolosarra delako Samaniego institutotik apazuet. Horixetik, zehazki, horixetik. Zertako zigezuek? Zertako zigezuek? Harreman ona? Dinot, Tolosagaz. Bueno, gustoko Arrota zutxule, ondo. Bueno, Tolosan ikasi, gero Tolosarrak dira lau, Bai, zaipatu dira Ibarra eta Lizartza eta opa zuek, ingurutakoak ere. Ondo. Baina txaloa izan da pixka apalagoa kasunetan. Bueno, ongietorri, ia ondo pasatzen dugun eta batez be, ia zakua banatzen duen. Lanean jarriko ditugu, gure lehiakideak horretarako. Jarekain, arrasto, zeu kasi erantzuten? Kontuz lekuarekin. Veteranoak. Lehenengo taula, lehenengo arrastoa, haurtzaroan asko egiten da. Negar. Jolastu. Zikindu? Batzuen ogibidea da. Bizikletan ibili. Haurtzaindegia. Futbolean jolastu. Bueno. Uste baino gehiagotan egin duzu. Korrika. Usu Irene? Paso. Bai? Ez dakit hitz egin. Oholtza ez da ezinbestekoa. Plantak egin. Bertxotan? Ibili? Ez, Abestu? ez. Orain bai, Negarra edo barrea eragin ditzake. Gezurra esan. Antzerkia. Ondo! Antzerkia. Uxue Irene, puntu. Vale, bigarren. Eitzu antzerki asko? Ikastolan egiten genuen, Holan bizitzan? Bizitzan ez. Ni mi luze pozik egiten dut, ala senditzen dudalako. Bigarren taulan lehenengo arrastoak dio. Benetan, Usu Irene? Ez du azal oso leuna. Lija. Trikua. Felpudo bat. Barazkien atalean bizi da. Kalabazina. Ez, Brokolia. ez, Azalorea. ez. Nahiko berde ikusi dut gaur. Pepinoa. Pepinoa bai. Luzokerra. Bai, luzokerra. Ondo. Ea jarrita. Ondo. Kalabazine esaten da, dinot, suabe, bai. Pepino ez. Eta jateko ere, dik aukeran. Begizetarako sona eta benetan. Eta gero bota. Ez, bai, Jateko. begizetarako boltsa bajateko ona. Bale, hotzen, Joana, hirugarren taula, lehenengo arrastoa. Milango monasterio batean bizi da. Jesucristo. Kuadro bat. Apespikoa. 13 protagonista ikus daitezke bertan. Azken afaria. Fua. Laurogeita hamar puntu, oso Joana. Jare oso ondo, Bai, joan zarelako, baina bai. kuadro zehatza, ederto. Bueno, azken afari bai, azken proba ez da izan, lehenbizikoa baizik. Puntuak irabazteko aukera asko oraindik ere. Iniziok hasiko gara, Jarekain. Bai. Hartu lekua ba, Jarekain, alde batean, Uxue Irene bestalean. Eta, toz lehenbiziko kontzeptuak, demora. Itxaron? Txaron, Asi. Orain bai. Idatzi. Eskutitze. Zuk. Idaztezu. Bai. Idazlea. Idazlea zea. Periodista. Kazetarie. Ez. Zutabeak. Zutabe idazlea. Ez. Zu. Berria. Pertsona ezagun Ez. Bai, batea. pertsona bata. Idatzi egiten dut. Martxelo tamendi. Ez, izenik ez. Ah, bale. Zu, kazetari, kronika Bigarna. gira. Bueno. Bale. Pixua. Herri kirolak. Ai, zela da. Hartuta. Zela harri hori. Ze, ez dakit, onda. Ez. Onda, martillo, olakon bat. Atletismoko pruebak, pixue Bai, botatzeko... hori. Pixue jaurtiketa. Bai, hori bai. Bale, katarrokin... Gaixoa eta erizaina. medikue. Erizaina eta? Gaixoa. Gaixorik dagoena. Bai, pazientia. Medikue eta gaixoa, o pazientea, o... Medikua eta? Medikue eta enfermeroa, gaixo dauna. Erizaina hori da. Erizaina, bale. Ondo. Bale. Bai. Hartu leko.
A ber, ohar batzuk. Hospitalean kaso lagarri du, Bai, ohar batzuk. Ez du lezaratabarik egin behar da, imentziokan. Bat, bi. Etzinen gaizue, medikuta erizaina? Zineten? Ai, bai, bueno, asmatu dute, eskerrak. Baina, erabaki du nik emango dio matiz bat pertsona jari bera ere gaixo dago. Mediku gaixo. Eta poeta zerrekain. Joder, ba, hola, idazle, zutabeak... Baina maitasuniz bat. Maitasun, bai. Martxelo da bendi pixka bat poeta da, hori. Badabe, bai, erdo, berrogeia, puntu, biaz lotuta. Irene, hitz guztiak bota ditugu ya, orain isilik favorez, Gotzon eta Joana bestaldean, inizio egite zuek. Bai. Ondo hasi garata, eutxi herri, demora. Guazen? Animalia? Bai? Dinosaurioa? Ez. Krokodiloa? Txakurra? Txakurra, bai. Saltzitza. Bai. Bai, oso, no? Kajoi bat, labea? Labea, oso, no? Arrapaketan jolasten? Bai, zer dira? Bigume arrapaketan jolasten? Bikain. Benizikoan. Oso ondo. Saltxitza txakurrak oso politxeti, ez? Bai. Ez da askorik ikusten, bai oso erratie. Era, gero Gotzon oso ondo, kajoia, labea, askotan gauza bera izaten dira. Jende askorentzat, labea, kajoi funtzioarekin. Sartenak erbitzeko. Dana, kaukazuek, 60 punto. Joana klasean egin barko ditu, initzio batzuk. Bai. Bueno, Gotzone politika ere, bai, igual, Bai. Bi hautagai oso aprobos, bai, ez da ondo landu, hartu lekua ba, jarek bestaldean. Hirugarren erronda. Ondarru Ernike, guk behar ditugu puntua berezikita, bultzazuek ere, demora. Louri, lotan, gabaz, gabaz, almohada, oie, jan da lo, siesti, jan da gero, siesti. Zer zer egiten dabil? Lo? Loak hartu. lo jausten, Sonambulosa. Bigarrena. Bigarna. Zorgine. Ja, bien artean. Pesak altza. Arri jasotzaili. Arri jasotzaili eta epaili. eta entrenatzailea. Hori. Bueno, Arri jasotzaile eta Zer egiten dabiz? ze kirol da? alterofilia. Pesak Ze kirol da? Jo que se, crossfit. Crossfit. Bai. Zer dira? Atleta bi crossfit. Ikaslea eta- Irakasle eta ikasli. Bai. Eta lehenbizikoa? Bat falta. Louri. Hartu lekue. Insomnioa. Insomnioa, bai, insomnioa dakona lo, eta izartu, Guztiz. Bai, Gotzon hauka insomnio nahiko harina. Bai. Gau guztia lo insomnioarekin. Sekula izan gabe zein gu. Zorteko azu. Ze ondo, Eutxi ze ondo. herri, Bi, oso ondo dau, 40 puntu. Nik ere hortan arazo mirik ez, Lotara gota. Nik beza, eukiet bolada bat, egun batzuk ezin eta ze txarradan. Urduritu. Ze txarradan. Ondo, eroglifikoak. Loak entzeko modukoak igual, Bai. Gauerdian esnatuta, eroglio! Eroglio. Arnaz ez duka. Jare, ekain. Hauek zeuentzat maitasunez prestatuta. Lehenengoa denpera. Jarri, argazki hori. Eskape. Esk. Do. Ez. Buah, itziar. Zeixon dauke. Nor da? Es, do, Buah, zeixon Do dauke. ez. es, Do ez. Doia. Ez. Do ez. Beste nota bat. Esk. Re. Eskaria. Re. Ren. Zer. Eskre. Itziar. Ez da Islanda. Ane gabarain. Ane. Ane gabarain goia beheskuratu du. Esk. Ane rean. Re notazan eta ane re horretan dau. Eskane rean. Bueno. Eskan erra gutxi ez da. Bai, gitxi. Bigarrena, denpora. Abesti hori ikasi dut. Belarriz. Vale. Bikain.
Arriz eginda komela bat ikusten dugu, orduen, Bela Arriz. Eginda, bikain, Bela Arriz, ederto. Jare, urrutxeneku, ondo esan dut, ezta? Bai, utzi bagean, berreta garpuntu. Zuere Irene, ondo puntu aldetik. Bai. Eroglifikoak lasai egiteko moduen. Hau eskak, lehenengo den para. Eskuetatik irristatu zait. Txitxarroa. Txitxarroa, osondo, bai. Saltxitxa, zalik ez, txitxa bai, erroa, kenduta, roa, txitxarroa, osondo. Bikain? Bai, ondo. Xiba Irene, bigarren eroglifikoa den para. Goi mailakoa da. Berdea... Zer da? Kuadro bat? Ez. Margolana? Arbelarria. Arbeberria. Arbela? Arria ez, ez da batera? Arbelaitza? Arbelaitz, osondo. Goi mailakoa da. Arbela ikusten dugu, aitza kendute, aitz, arbelaitz, bikain. Goi mailako sukaldaria jatetxea. Dena goi mailakoa, 1 puntu, ondo. Gotzen kaioana, eroglifikoek elkarlanien egiteko. Ondo, etxetik eta ondo? Etxetik bai. Dana ondo. Etxetik dana ondo. Hemetik, seguru be bai, hau pasuek lehenengoa denpora. Zeruan ikusi dut. Tik. Bai? Segi irakurtzen? Tikoña, tikanka. Bai? Zikoña. Bai? Tak badaukagu tik falta, tikoña eta teori ez eta itxik. Ordezkatzen dugu, zikoña. Ederto, osondo. Zora luzeko zeruan ikusten da, zikoinik? Ez. Ez. Han ez. Joanak zalantza, gotzonek ez ez, bate bat gezurretan ari da. Badago zerbait hemen, zerbait iluna, Bigarren eroglifikoa denpora. Non pasatu dituzu oporrak? Monakon. Ikain. Mona Lisa, Lizarik ez herria behar dugulako Mona, koko erdian dago, Monakon. Oso ondo. Irakaslez, egiptologiako irakasle, edo? Ematen duzu? Danetik emoten dugu. Eroglifikoak ere, bai. Hori da. Nabaritu da, 1 puntu, ondo. Piloten lekura salto egingo dugu, Ilaski. Ondo. Zalea zarazu, Ni bai. Batekoa. Ni bai. Azkena badakit, Iruña baita Labriten izan zinela. Bai. Gabon buelta horretan. Bai. Labriten bertan, eta bertara joan baita Enaitz Telletxea, kartel sorta badago, pilotan ezinbestekoak diren balioak eta goraipatzen dituena. Tartean dio, joku barbia. Ezinbestekoa. Jokua izan dadila barbia. Garbia esan nahiko zuten. Edo ezakit Barbie pelikularia referentzia bat egin dioten. Gora ikusiko ditugu pilotariak orain arroxez jantzita. Barbie eta Ken. Joko garbia eta gora Barbie. Eskerrik asko, Aupa! Joko barbia, minuzen ere. Zure rikidiek zer? Ahotsak eta? Ondo? Tolosako abez batzak oso maila altua Bueno, dauka, aipatu hori dugu, badakizue. Tolosakoak ez, inguruko herrietako ere asko dira, eta badezpada. Abesteko prest? Bai. 1, 2, eta 3. Esku honetan dago zure Zondo, bat kenduta, ez dago zondo. Ona, Vale. Zagit etxetik entzun, 1, 2, eta 3. Bai. Txalo bero bat berari. Ondo, amarixe. Berekain. Bat eta 3, bai, zuek ere. Bai, koreografia egiten handi be, bai, Bai. Ondo hasi gara bintzat. Jako moinik lortuko bagenu, lehenbiziko eskua. Gero eta handiago, gero eta gehiago. Euskal Gorren elkartearen arabera, ze esan nahi du zeinu honek? Buztana, arratoia, gezurtia, piperra. Gezurtia? Izan ziteken, Arratoia. Hau ere izan ziteken, bai? Bai? Piperra. Oso ondo, kanporantz du, Hartuta kanporantz. Bai, ez dakit, horretik Ondo, gezurra. piperra, bale? Piperra. Abatzuk. Nago pentsatzen bere bihotzeko minau zergatik ote den
Non sortu zen Basati musika taldea, Antzuolan, Tolosan, Bergaran edo Arrasaten? Arrasaten? Bergaran. Antzuolan. Tolosan, abeslari hemen dago, bai, esan duena, bera da. Aurrera. Zenbat urte bete ditu aurten, Jennifer Aniston, aktoreak, 47, 55, 59 edo 72. 55. Oso ondo. Sasoia, Ia ba. Sasoi honena. Bai, ez da. Eta ni fanitzenien aman baserrira etxierre jakun beratzi urtekin euketen, beratzi urte inguru, eta fanitzen aman baserrira eta etorri nintzen desnekizien ezer, beraz. Zerritako euskara erabili du, hautsak.euseko Pilar Urkiolak, Aramaioa Abadiño, Legutio edo Atxabaltako euskara. Atxabalta. Aramaio. Abadiño. Ezpa? Hene. Ze animaliaren espezie izena da sus scrofa, basurdea zaldia, untxia edo hauntza. Bai? Zaldia? Ez? Basurdia. Ondo. Eskrafa. Bai? Sus eskrafa. Paretik ez du bazpa, Gero eta handiago, gero eta gehiago. Justen da, zerbait baina, horretik? Ez du askatuko. Ze herri da argazkikoa? Lekunberri, Orbaizeta, Otxagabia edo Uztarroze? Otxagabi. Erra. Lekua, Aitor Bizkarraren bertsoa da. Berriako bertso idatzietan argitaratua. Probatu nahi duzue? Ez? Bestetxu bat. Nork abesten du If I'm Lucky kanta. If I'm lucky, I'll meet you. Flip side of the graveyard. 'Cause things didn't work out. This life was just Ze txalo, ze potentzi. Egurra. Garra, apa Tolosa. Jason Derulo, Chris Brown, Bruno Mars edo Shawn Mendes. Jason Derulo. Ondo? I. Eta zerbait ikusi du Jarek? Saiatu? Aurrera. Aurrera. Noiz ospatuko dira Parisko Olinpiar Jokoak? Uztailak 15 abenduak 1 tartean, uztailak 20, abuztuak 6, uztailak 26, abuztuak 11, uztailak 31, abuztuak 15. Uztailak 20, abuztuak 6. Uztailako 21, abuztuak 15. Uztailak 26, abuztuak 11. Ondo. Ondo. Ez da plantxarra, Udan, beti telebista jarrita. Ona izen da? Bai. Entretenigarria. Gotzen Joana? Askatu aldo? Bai. Noski. Ez dakit baina lehenengo hitza. Saiatu, behintzat. Bai? Marrazketan neur liteke eragin duzun askura. Akats bat hau. Ja ba. Zein kiroletan aritzen da Igor Alzelai legazpiarra, mendiko eskian, mendi lasterketan, piraguismoan edo golfean? Mendi lasterketan. Ba, mendiko eskia. Vale. Ba, asmau ingo dugu, bueno, asmau. Bai, zuen Saia asmau. ingo dea. Zuzenean. Arramazketan neur liteke eragin duzun azkura. Arramazketan. Miau. Ondo! Como bina? Ea zaina zabatara. Oso ondo! Jusio Irene, bikain besteen, como dina, eskuratzen ia zeuenari, eusten dio zuen bigarren eskua zeuena izango data. Bakarra janda ere, aurkezle hauetatik zein da gazteena? Ainhoa Etxeberria, Ainhoa Vitoria, Zurine Hidalgo, Ane Muruamendiaraz. Ainhoa Etxeberria. Errotea, Ane Muruamendiaraz. haupa. Apane. I letra. Entzun.
zena du. Hau nor da ba? Lauren. Lauren? Bai. Jauregi? Benetan? Nola du izena Lauren Jauregiren kanta honek? Temptation, communication, expectation, seduction. Temptation. Errobotea. Seduction. Errobotea. Expectations. Uxue Irene? Ze herritan aurkituko duzu baratza zarrak begiratokia? Deban, Hondarribian, Donostian, Zumaian. Deban. Oso ondo. Ba? Ah. Entzun hau. Pelikula bateko kantu entzun dugu. Ze filmetako soinu bandan dago? Hero on the Terror, Cobra, Over the Top, Tango eta Cash. Hero on the Terror. Cobra. Oso ondo. Oh. Askatzeko aukera? Ez. Uxue Irene aurrera. Zein da Dama Katazuriarekin margolanaren autorea? Botticelli, Leonardo da Vinci, Michelangelo, Van Gogh. Da Vinci, esango du. Leonardo da Vinci. Oso ondo. Zaguna da kuadro, Zeta. Bakarra janda ere. Saiatuko gara, askatzen? Ba, aurrera, entzun. Urtu gaitezen biok batera, tamalez glaziarra, urtzen diren antzera. Nola du izena Julenen kanta honek? Estratosfera, exosfera, atmosfera, ionosfera. Atmosfera. Errobotea. Estratosfera. Errobotea. Exosfera. Ba, oso titulo politxetiz danak. Bai. Kantuetarako besti esan, Atera ionosfera. beste hiru, Julen. Beste galdera bat, eta zein da argazkiko txirrindularia? Pello Bilbao, Mikel Landa, Gorka Izagirre, Jon Izagirre? Ba, Mikel Landa. Oso ondo. Landismoa. Vale. Basakeria. Askatuko. Ge? Bakarra janda ere, Ezingo diozu inoiz ies egin mandarina baten usainari. Oso ondo! Oso ondo! Bea matarte garitzen, mandarina jan eta azalekin etxeak girotzen, horrela. Bai, egize da... Aroma atxeina, bai. Nik ez dut... Kontakot, ama, kontakot. Nire binien amak zuritze hortez mandarinek. Gainik ere? Txalo gero bat ilaskiden amarin, ez Nire binien amak patata saltze berri errainegaz azurrek kendutu ostez eta mandarine itzen doz zuritzu. Eskerrik asko amatxu. Bai. Hau sekreto familiar basan, bai, bueno. Orain arte, Bai. orain arte. Eskua zuritu beharko duzu zuek, Bakarra. Zon Joana, inoiz ez baita jakiten. Zehitz ezkutatu dugu Joama Sunshine abestian. Fly, happy, life, believe. Fly. Happy. Oso ondo. Ondo? Zein da argazkiko bertsolaria? Magi Aiestaran, Garazi Navarro, Maider Arregi edo Elizaldua? Maia Aiestaran. Maider Arregi? Elizaldua. Bai. Hau batez. Bai, musu bat orko. Osea, Mairi eta herriko dala ja. Bai, Ondo. Oso ondo. Bai, jode. Zenbat metro neurtzen ditu Alba mendiak? 1074, 1248, 1248, edo 1652.
1374. Oso ondo. Batzuk. Aurrera. Nola esaten da buru harina lehartibain, lepo harina, kirrizkarroa, zapaltza edo harineta? Harineta. Horrek ez dio lan, Ah? Erreklamazioak, kexeak, bai. Lepo harina. Bota. Kirriskarroa. Noski ba. Jare, noski ba. Zeta? Zeta. Eskatzeko aukera ere bai. Pues, inoiz ez da jakiten, gogoan izan. Zer kendu dugu Willis Drummond taldearen Hala ere diskotik? Ba, Otzon. Mandarina bat. Amak zuri txuteko. Bai, ez da? Aurrera ingo dugu? Bai, beste bat. Nola du izena Alberto Ladron Aranaren liburu honek? Harrian mezua, harriari lotuta, kateak harrian edo euri eta harri. Kateak harrian. Errotea? Harriari lotuta. Euri eta harri. Harrian mezua zen ba? Ba, Alberto Ladron Arana gomendatzeko aprobetxatukot, ikertzaileen novela beltzak eta oso irakurterrezak die, adinda batarako zuek Tolosa bai irakurri, eta seguru zegoen guztoko izango dena. Bai, horixe? Ba, bai. Bai, horixe. Ba, bai. Otzon, Joana? Izan zinen adonoan azalean beti ez dut argirik. Ze talderen abestia da Euripean, The Clayton, Adar, Nevada edo Ziraun. Adar. Ziraun. De Clayton. Ondo! Olatz Alba horren kantua, gatakatanaren olerki baten hitzekin, horixe dio azalpenak. Vale. Bai? Hirugarrenaren bila? Bai. Ez dakite izango den azkena, bada espada eman... Ez. Eman? Ez dakit. Oh. Ez. Bale maganek baina, ja. Eman zure honen. Eman zure honena. Kaka. Bueno, berdin. Otzon, Joana? Aprobetxatu? Zein automarkaren logoa dau? Dodge, Evo, Mahindra edo Ineos? Evo. Mahindra. Aprobetxatu zuek, beraz? Ez dakite izango den azkena, bada espada, eman zure onena. Zure? Bai, Uxue, zuzena da? Uxue bai ez dio? Zuk ere bai! Komodina, bikote! Ba, komodinak banatuta, markagailuak ikusteko momentua 270 eta komodina ondarru gernikan, behasain aretxo eta bosten eta bi komodin, 210 Zoraluzte Durango, komodinik ez. Komodin barik, gotzon joana, baina puntu aldetik txarto ez. Iaz gertatzen dan, jarekain atzerik. Zein da zuzenan, zebekasi erantzuten, lehenengo errondan jakin nahi duguna da, ETB-ko korrespontxalak dira, edo izan dira. Amaia Etxasarreta, Natalia Arroyo, Ane Roteta, Arantxi Padilla, Ane Irazabal, Amaia Uribe, Olatz Arrieta, Olatz Urkia, Loyola Canales, Maian Etxoperena, Yeray Diaz. Yeray Diaz. Estatu batuetan. Aurreti Madrilen bebai, esate baterako, Uxue Irene. Ane Irazabal. Hauren leku askotan, orain, Berlinean. Superrane Irazabal. Amaia Uribe. Bost urte, New Yorken eginak. Arantxi Padilla. Latinoamerikan. Uxue Irene. Natalia Arroyo. Realeko entrenatzailea. Kaka.
Gotzon, Joana. Ane Erroteta. London Calling. Urte askotan. Jarekain. Olatzarrieta. New Yorken, Bruselan. Superolatz. Gotzon, Joana. Olatzurkia. Beste txinatik pandemiaren berri. Beste superlankide bat. Jarekain azken erantzun zuzena daukagu. Komodina. Komodina. Erabilita. Amaia Etxezarreta Madrildik. Ondo 50 puntu. Bueno, besarka handi bat emon, gure lankide guztiei sekulako lan egiten dute eta geure begiak dira munduan eta plazer bat euren bitartez informazioa jasatzea. Bigarren erronda, Grezian daude. Usue Irene zebukasi erantzuten? Lamia, Atenas, Santorini, Mikonos, Salta, Meteora, Eufrates, Rodas, Argos, Korinto, Karlobo. Atenas. Hiriburua. Mikonos. Ekeo itxasoko uartea. Santorini. Oso ondo. Batxinoko Atlantida. Usue Irene? Bai, bueno, beste bota bat. Bai? Bueno, Rodas. Uarte hau ere. Estatua zoragarri bat egote zan aintzina. Gotzon, Joana. Korinto. Jarekain. Argos. Greziako herria, bai. Usue Irene? Komodina, erabiliko. Meteora, erakutsi digu. Gotzon eta Joana errematatzeko aukera. Komodinik ez daukazuen? 3 ez dira zuzenak, bat bai Grezian zein dagoen? Jakin nahiko genuke? Eufrates. Turkian jaiotzen den ibaia. Jarekain. Karlobo. Hau Bulgarian dago ba? Usue Irene? Vale, azkeneko komodina. Urrezko Lamia. Eta ondo 50 puntu. Eta urrezko komodina, hau batzuek. Hirugarren errondan sartuko gara eta Steven Spielbergek zuzendu ditu. Jurassic Park, Silinderren zerrenda, harrapan azazu alba duzu, West Side Story 2021, The Fabelmans, Ete Estralurtarra, Arka galduaren bila, Titanic, Duel, Avatar, Aliens. Silinderren zerrenda. Do. Jaretekain, Spielberg. Jurassic Park. 93koa. Usue Irene. Ete Estralurtarra. Ospetxonetako bat. Gotzon Joana. The Fabelmans. Aliens. James Cameronek zuzendua. Usue Irene. Arka galduaren bila. Indiana Jones, bai. Harrapan azazu alba duzu. Leo DiCaprio. West Side Story. Bale, makinak gelditu. Gotzon, Joana. Duel. Honen arabera aurrera edo ez? Aurrera. Bai? Segundo dira, bai. 150 puntu bidote. Eta hortxe markagailuak 10 puntora egon gara lako. Orain arte, 220 Jarek eta Kainek. 650 Usuek eta Irenek. Gotzon Joana, 560. Besten akatsaren zai geratu gara ba. Eta fin ibili dira, gainontzekoak ere. Jare, Kain, 3. saioa eta azkena. Bai? Bai. Zer diogu? Penatxue. Bai, madarikazinoik aurriztu. Hori dira, hemendik aldein dago motako ditugu batzuk, eza? Bueno, madarikatzeko Ondo, gogoan ez ondo. gaude. Ez. 3 saio, 375 euro irabazi
dituzue, ekain, ze? Posik. Tor gara esperientzia bizitzen, esan gendu modu narinakoan, eta bizigu, eta ganera badiritxu gazgoaz, así que... Bueno, esan dugu, klasekideak eta lagunek, eta batez be mundutik zier abentura zale ibilita gero, Istanbuletik bat eta Taiwanetik bestie. Ze ondo guretzat, dinot, mundutik ibili eta gero geureina bizitan etortzi, Beste abentura bat. Jarekain, oso lehiak idanak izan zari, eta oso atxeginak. Eskerrik asko Apazue, dana. Egia izango da, hirugarren saioko maldizioaren kontua, madarikazioa. Zulo balt bat edo dago hor. Irene, zuen momentuz, ondo, libre. Urrengoa gara. Bigarrena baituzue. Madarikazioa hausteko aukera. Oiegi da. Ez aukera txarra. Gozon, Joana, zuek ondo, fresko. Pozik. Ondo, bai ez da. Zinezale izateak baduela bere... Zale, eskartez azkenean. Bazen egiten hori sikiera. Bai. Sokatira dator orain. Erne, ondo guztia. Gozon, Joana, zuek erantzuten lehenak. Ados? Hartu lekua ba, sokatira eragoaz. Nola du izena, udan Euskal Herrian egiten den mendi ibilbide musikatuak? Urmuga. Urmuga. Ze hizkuntza edukietarako erabiltzen da interneteko .cat domeinua? Paso. Katalana. Indiana Jonesen zenbat pelikula daude? 7. 5. Zein hizkiren izena du orain Twitter plataformak? Ixa, bat. Ixa, ondo. Ze taldetako txirrindularia da abuztutik Mikel Landa? Barein. Quick Step, zenbat O hizki ditu Hollywood hitzak? 3. Ze hiritan egiten da loraldia jaialdia? Bilbon. Bilbon. Zein diru erabiltzen du Letoniak? Euroa. Euroa. Urdinarekin batera, zein kolore du El Salvadorko banderak? Horia. Txuria. Uretako zein kirolek ematen dio fama mundakari? Surfak. Surfak. Zein herrialdetan du jatorria pretzel jakiak? Paso. Alemanian. Ze sigla erabiltzen da Basque Culinary Center aipatzeko? BCC. Bai. Zein da Nerea Loron musikariaren ez izena? Paso. La Furia. Ze animalia gorde zuen oheazpian Maria Sunlandak? Krokodiloa. Zuzen. Anbototik nora doa zerratzak airean kantuaren arabera? Aralarrera. Oizera. Ze arlotan izan zen aitzindaria Eulalia abaitua? Paso. Argazkilaritzan. Ze fruitu lehor darama barrenean Ferrero Rocheak? Urra. Zuzen. Zein kiroletan aritzen da Inigo Llopis? Paso. Igeriketan, nola esaten zaio unibertsitate eraikinak biltzen diren eremuari? Fakultatea. Kampusa. Zein estilo arkitektonikokoa da Leireko monasterioa? Romanikoa. Zuzen. Nola esango zenuke latinez beste nia? Paso. Alter ego. Zein arte disiplinari buruzkoa da Miarritzen egiten den Maitaldia festivala? Zinema. Dantza. Nola idatziko zenuke erromatar zenbakiz 30? Ixa. Zuzen. Zein herrialdetan jokatu ziren txirrindularitzako munduko txapelketak iazko abuztuan? Italian. Eskozian. Zein herrialdetako hiriburua da Sofia? Bulgaria. Bulgaria. Ze taldek egin zion kantua Irulegiko eskuari? Bulegok. Nola esaten da asteazkena mendebaldeko hainbat euskalkitan? Eguaztena. Ondo. Ze hiritakoak dira Eneko eta Iker Pou anaiak? Gasteiz. Gasteiz. Nola bukatzen da esaera zarra? Kea den tokian... Paso. Sua. Norena da kantu hau kantatu abestia? Paso. John Maia, Europako zein herrialdeko autoek daramate D matrikula? Alemaniakoek! Ze leia! Ez du izan dugun, ze sokatira ederra, eskaini diguzuen. Bueno, usue Irene, ezin gaur, finalera iritsi, bigarren saioa, ondo? Bai, a ver. Urrengoa 3. A ber, ze pasetan dan. Bueno, ba espada. Hemen aurre egiteko... Bai, Miluzeko leyenda baltzari aurre egiteko prest etorko diez. Neskak, placer bazuekin egotien. Bazuek! Berdin, eskerrik asko! Eta erne, madarikazioak aipatzen diren bezala, bestelako efektu bat ere ematen ari da. Iritsi eta lehenbizikoan finalera joatearen kontua. Bai. Ozton Joana, ondo? Bai. Bai, ez da? Hasieran pixkat aldapa gora bezala, baina bueno, azkenean... Pero bera ere abiatu gara, Bai. Zakur arte? Albaga, bai. Bai, gizu zenba diru dauen, jokoan? Asko. Asko. Zehazki,
101.000 diru asko da horixe, Bai. Horixe esan dut? Horixe institutoa, Tolosatik. Onazara, Bai, egia esan. Onazara. Etxeko guzti deialdia gurekin bat egiteko momentua da, eta zuek aplikazioaren bitartez azkarrenak saria izango du, eta zuzentasunak bebai, noski. Gotzen joan, zuek prisarik ez? Denporaren barruan ariketa txukuna egin, eta horrek baliako digu. Herrialde eder batera joango gara. Egon zari Irlandan? Ederra. Bai, ala dino. Euskal Herriak loturak izan ditu beba, Irlandarekin eta... Tarteka begiratzen diogu. Zorte hon, Gotzen Joana. Etorriko zaizkigu hemen lagun batzuk, eta guk, jakin nahi duguna da, Irlandarrak diren, edo ez. Irlandarrak dira, denbora. Ken Loach, bai edo ez. Catherine Zeta-Jones. Cillian Murphy. James Joyce. Enya. Simple Minds. Caitriona Balfe. Sinead O'Connor. Ewan McGregor. Van Morrison. Beste bat, J.K. Rowling. Egiaztatu egingo dugu, 11koak kokatuta. Lauakatx. Irlandarrak nortzuk diren, jakin nahi dugu. Lauakatx. Beste egiaztatze bat daukazue? 6 akatx. Azken segunduak aldaketak egiteko. Gotzen Joana. Denpora. Urrezko galdera. Peaky Blinders telesailean parte hartu dute bik. Denpora. Zemuz? Presak abintzat? J.K. Rowling, ez da Irlandarra. Ingalaterran jaio zen, Harry Potterren. Sortzailea. Ewan McGregor, gotzen zer? Ez da. Nongo da? Eskoziarra uste dala, ez? Eskoziarra? Ez da Irlandarra? Hala bai, Eskozian jaioa, Transpotting pelikulan egindako lanak ospetsu bihurtu zuen, mundu osoan. Ken Loach. Zinema eta telebista zuzendari ezaguna. Ez da Irlandarra. Ingalaterran jaioa, Kango jaialdian, sari nagusia, 2 aldiz irabazi du. Pelikula ederrak, honenak, arazo sozialak eta... Cillian Murphy, Irlandarra. Corken jaioa, Oppenheimer filmeko protagonista. Besteak beste. Arrakastatu ze paperre,
James Joyce. Idazle ezaguna, irlandarra? Dublindarrak eta Ulises. Liburuen egilea, besteak beste. Enya musikaria, irlandarra. Bai? Folka, sintetizadoreak, estilo oso pertsonala. Irlandan jaioa, gaelikoz eta ingelesez abesten du. Gaztelu baten bizi da. Benetan. Zuek ere? Laster. Bai, gu laster. Zuen baserria, ja, zaku irabazaita gaztelu bihurtzen danien, zuepe bai. Sinead O'Connor ikusten dut hor, beste abeslari ezinbesteko bat. Sinead O'Connor, irlandarra da? Irlandarra zen. Hala da, lezen, ia ziltzen, hori da, Eliza Katolikoa kritikatzeagatik polemika handia sortu zuen besteak beste. Nothing compares to you. Caitriona Balfe, irlandarra. Dublinen jaioa, aktore, modeloa. Van Morrison, aratona. Bai. Ibili duzue? Ez eskoremuan geratu da, Van Morrison musikari handia zuzena da? Belfasteko lehoia, besteak beste, Belfasten jaio zelako. Ipar Irlandan, Catherine Zeta-Jones, aktore, kantari galestarra, eta Simple Minds, Eskozian Glasgown sortutako musika taldea. 200 euro, osando, gotzen joana, eta 1000 euro irabazteko aukera, urrezko galderari esker. Galdetu dugu, Peaky Blinders telesailean, zeintzuk parte hartu duten. Cillian Murphy, zalantzarik. Zalantzarik, bai, protagonista. Ikusita, Peaky Blinders? Bai, zea batzu bai, demoraldi batzu bai. Ba, hotzen epaino? Hola da. Parte hartu esatea ere, Bai. gutxi baita. Bera da, Tom Shelby, sekulako papera. Caitriona Balfe, zalantzak? Bai. Bai, nekin bai. Beste aktore bat, 1000 euro gordetzen du urrezko galderak, urrezko 1000 euro. Zuzena da? Sinead O'Connorrek soinu bandan. Ez da, Zer hono irabazi du? Gaztelurako bidean beste koskatxo bat.